Kaixo, ni gaizka naiz eta gaur gaizkaren pintxoa ekingo dugu. Azteko behar duguna erakutsi behar dizuet. Hemen ditugu jamoi serranoak, urdai azpikoak, jamoi serranoak, zotzak eta hemen gaztak. Azteko hartu zotz bat, eta gazta sartu berani. Gero, urdai azpikoa sartu berani. Ondoren, sartu jamoi serranoa. Eta bukatzeko sartu beste gazta. Eta ja gaizkaren pintxoa eginda dugu.